Ongi etorri guztioi, Manu Lezertuak Ararteko kargua utzi du astearte honetan. Haren ondorengoa izendatu arte Arartekoaren egungo albokoa den Ines Ibañez de Maeztuk beteko du kargua. Nafarroan BSH-ko langile batzordeko 3 ordezkarik Bruselara eraman dute gaur fabrika salbatzeko borroka. Europako batzordeari denbora gehiago eskatu diote lantegia salbatzeko. Oldarraldi judizialaren aurkako lehen murua proposatu du EH Bilduk legebiltzarrean. Euskal Autonomia Erkidegoko enplegu publikoaren legea aldatzea proposatu du koalizio sobiranistak, horrela euskara lanpostu publiko guztietarako nahitaezko hizkuntza eskakizun orokorra izateko. Joseba Díez Antxustegi Gasteizko legebiltzarreko EAJ-ko bozeramailea izan da duela gutxi aktualitate solasaldian, jeltzaleek migrazio, euskara, industria eta etxe bizitza bezalako gaien inguruan duten ikuspuntua azaltzeko besteak beste. Kaixo guztioi eta ongi etorri. Gaurkoan, aktualitate solasaldian, azken garaietako gai esanguratsunen inguruan jarraituko dugu hizketan, euskara, migrazio eta industriaren inguruan besteak beste, eta horretarako 11ko platoan daukagu Joseba Díez Antxustegi EAJ-ko bozeramailea Gasteizko legebiltzarrean. Arratsaldeon, mila esker etortzeagatik. Kaixo, arratsaldeon. Urtebete igaro daia da, Gasteizko legebiltzar berria martxan jarri zenetik, nola baloratuko zenuke orain arteko ibilaldia? Bai parlamentuaren jardun orokorra eta bai EAJ-arena espreski. Beno, nik uste dut oso balorazio positiboa egin behar dugula, argi geratu delako batez ere lehendakariaren lidergoa alde batetik eta bere lidergo mota bestetik. Akordioetarako prest egon da eta akordioek eta bai bere lidergoak erakutsi digute herri hau martxan dagoela eta ahalbidetu dute bereziki herri hau martxan egotea. Gobernua daukagu, hauteskundeak egin eta aste gutxitara, gobernu horrek aurrekontua onartu du, akordioa eginda ertzaintzako sindikatuekin, hezkuntza publikoko sindikatuekin, hezkuntza sistema hobetzeko, osasun itunak aurrera egingo du. Beno, akordioak lortu ditugu eta herria martxan dago, eta horregatik gure balorazioa oso positiboa da, eta gainera uste dugu ez dela iskanbila askorik egon, ezberdintasunak egon dira alderdi batzuen eta beste batzuen artean, baina uste dute urte honetako laburpenik onena izan daitekeela herria martxan dagoela eta hori beti da ona. Aktualitatekoan bat gai jorratzen hasiko gara jarraituko dugu elkarrizketa eta hasteko atzerritarren arau berriaren inguruan arituko gara, gaiari buruz asko hitz egin da azken egunetan, aurreko astean jarri zen martxan Euskal Herrian, Nafarroan eta Euskal Autonomia Erkidegoan, eta horren harira desadostasunak islatu dira behintzat medioetan, EAJ eta PSeren artean. Delako krisi hori amaituta dagoela esan dezakegu Pradales eta Anduezaren hizketaldiaren ostean edo? Bai, azkenean posizio ezberdinak ditugu, baina hori normala da, alderdi ezberdinak garelako. Azken finean, nik beti esaten dut, gu ez gara sozialistak bihurtuko akordio hau eta gero, eta alderdi sozialista ez da abertzalea bihurtuko, gu alderdi abertzalea gara, eta haiek alderdi sozialista dira, ez? Eta zentzu horretan, bakoitzak bere esparrua dauka, eta gure ezberdintasunak eta desadostasunak ditugu. Baina balioan jarri nahi dugu, herri hau gobernatzeko, herri hau aurrera ateratzeko, eta herri honi estabilitatea emateko, edo egonkortasuna emateko akordioak lortzen ditugula. Eta bai, migrazioaren kudeaketaren inguruan ezberdintasunak izan ditugu azken asteotan edo azken egunotan. Baina azpimarratu nahi dut ere eskumena estatuko eskumena dela, eta estatuari dagokiola hau arautzea. Eta estatuaren eskumen baten inguruan sortu izan direla ezberdintasun horiek edo sortu izan dela eztabaida hori. Eta hori ere azpimarratzekoa da guk batera agintzen dugulako hemen, baina esan. Akordioak izan ditzazkegu, baina ez dugu batera agintzen, eta hori oso garrantzitsua da. Eta bai, ezberdintasunak ditugu, beti pentsatu izan dugu migrazioa gaur egun euskal gizarteak, baina baita Europar Batasuneko gizarte guztiek bizi duten errealitate bat dela. Eta errealitate bat denean guk aurre egin behar diogu errealitate horri, eta ondo kudeatzen jakin behar dugu errealitate hori. Gure politika egiteko modua ez da erronken aurrean eskutatzea, lehen esaten izun bezala, erronkei aurre egin behar diegu. Eta honetan ari gara, eta guk oso iritzi argia daukagu.
Migrazioak izan behar du, ordenatua, erregularra eta segurua. Eta pertsonak direlako, euskal gizartean integratzeko modurik onena lana da. Lanaren bidez integratzen dira ondoen. Badaude beste faktore batzuk, beste elementu batzuk, kultura, euskara, kirola, eta horiek ere baliatu behar ditugu, baina uste dugu, eta hori da gure posizio nagusia zentzu honetan, lana dela integratzeko modurik onena. Esan berri dituzun hitz hauek ere, azken egunotan zer esana sortu dute, beraz, horren inguruan sakontzeko eskatu nahi nizuke, hasteko zer da migrazio ordenatu bat, nola deskribatuko zen? Termino hori, migrazio ordenatua, erregularra eta segurua oso termino baketsua da. Eta baketsua da munduko migrazio itunean horrela jasota dagoelako. Orain dela hilabete eta erdi Eusko Legebiltzarrean erdibideko bat sinatu genuen 3 alderdi ezberdinen artean, Euskal Herria Bildu, Alderdi Sozialista eta gu geu, Eusko Alderdi Jeltzalea, non termino hori aldarrikatzen genuen eta termino hori jartzen genuen erdigunean migrazioaren inguruan hitz egiteko zen dut, termino baketsua da. Zer esan nahi dugu ordenatua, erregularra eta segurua erabiltzen dugunean? Migrazioa azken finean pertsonen fluxu bat da, eta pertsonak mugitzen diren heinean ordena jarri behar da. Ordenatua izan behar du mugimendu horrek, eta erregularra izan behar du. Uste dugulako pertsonen egoera erregular bihurtu behar dugula. Eta lehen esaten nizun bezala, erregular bihurtu behar dugu edo erregularizatu behar dugu elementu zehatz batzuen inguruan, eta guk uste dugu elementu nagusi hori izan behar dela lana. Eta segurua izan behar da pertsonen inguruan gaudelako hitz egiten, eta migratzen duten pertsona horiei ere segurtasuna eman behar digulako. Orain euskararen inguruan pare bat galdera egin nahi nizkizuke, alde batetik azken aldian lanaldi publikoetako hizkuntza eskakizunen inguruan egon diren epaien inguruan, Gipuzkoako Foru Aldundiarenak, Pasaiako Udalarenak eta abar. Zein izango da EAJaren jarrera edo ildoa kasu hauei dagokionez Gipuzkoako Foru Aldundiarena, helegiteak jarraitzarena edo nola planteatzen duzute egoera hau? Beste egunean hitz egiten nuen lagun batekin eta esaten zian zein zegoela Gipuzkoako Foru Aldundiaren deialdiaren zain, azkenean ikasten eman duelako denbora eta zain dago deialdi horretara izena eman zuen eta orain zain dago ezin duelako azterketa egin, ez? Euskara Euskadiko hizkuntza ofiziala da eta horrela aitortu behar dugu, bai politikariek eta baita epaitegiek ere. Eta Euskara Euskadiko hizkuntza ofiziala den heinean, espainola edo gaztelera bezain ofiziala da, ez da gutxiago, eta hori epaitegiek ere horrela onartu behar dute, eta horrela jardun behar dute, euskal hiztunek eskubideak ditugu, eta eskubide horiek bermatu behar dira. Eta zentzu horretan, Alderdi Sozialistarekin daukagun gobernu akordioan horrela esartzen da, euskal hiztunen eskubideak bermatu behar dira, eta gure erakundeek baliabide guztiak, eta guztiak esaten dudanean da guztiak, jarri behar ditugu euskal hiztunen eta euskaldunon eskubideak, ja ez da interesak, baizik eta eskubideak defendatu alizateko, eta zentzu horretan baztertu beharko dugu zer egiten dugun, baina momentu honetan euskarak jasotzen dituen erasoak oso larriak izaten ari dira, eta erakunde bezala eta alderdi politiko bezala nik uste dut esaten dizun bezala baliabide guztia jarri behar ditugula euskaldunon eskubideak defendatu ahal izateko. Bestalde ofizialtasuna aipatu duzu, kasu honetan Araba, Bizkaia eta Gipuzkoari dagokionez, baina printzipioz aste arte honetan Bruselan euskararen ofizialtasuna eztabaidatu behartzen Europari dagokionez, azkenean eztabaida atzeratzea erabaki zen. Ofizialtasuna aurrera irtengo dela uste duzu etorkizun hurbilean? Niri gustatuko litzaidake baietz, ni astelehenean eta atzoko lehenengo orduan oso itxaropentsu negoen, jasotzen genituen berriek horrela egotera gonbidatzen gintuztelako, ez? Baina, atzokoa etxipenez bizi izan genuen, tristuraz bizi izan genuen, oso gertu ikusten genuelako eta momentuz ez delako gertatuko orain, baina gustatuko litzaiguke lehen hori gertatzea. Eta nik honen inguruan ere egin nahiko nuke hausnarketa sakonago bat. Jakin izan dugu azken orduetan, bai Alderdi Popularra eta bai bere presidenteak Feijóok zein jarrera izan duten Europako buruzagiei deitzen, euskararen kontra egiteko eta katalanaren kontra egiteko. Eta nire gustatuko litzaidake zentzu honetan hausnarketa bat egitea, eta hausnarketa bat eskatzea Alderdi Popularrari berari, ez? Alderdi Popularrak jakin behar du
benetan komeni zaion eta benetan nahi duen euskara eta katalanaren kontrako jarrera honekin aurrera egitea. Haiek esaten dute, gurekin ez dute honetaz hitz egiten, baina haiek hedabideetan eta publikoki esaten dute, haien asmoa dela Eusko Alderdi Jeltzalearekin egunen batean adostasunetara heltzea edo nolabaiteko akordioak lortu ahal izatea. Horrelako jarrerarekin ezinezkoa izango da, ez da oso zaila izango denik, ezinezkoa izango da. Eta nik ez dut ulertzen nola Eusko Alderdi Jeltzalearekin akordioak lortu nahi duen Alderdi Popular batek horrelako jarrera izan dezakeen, egunero autogobernuaren kontra, euskal kulturaren kontra, euskararen kontra egiten. Eta beste hausnarketa bat, sakonagoa oraindik, nik uste dut Espainiako eskumak daukan arazorik nagusiena dela antikatalanak eta anti-euskaldunak direla. Eta haien ideiak izan ditzazketela, baina bereziki euskara eta katalanaren kontra daukaten jarrera horrek kalte handia egiten diela. Eta horrela gurekin lortu ditzazketen akordioak ezinezkoak bihurtzen dituztela. Eta nik uste dut, guk argi daukagu, baina haiek zentzu honetan hausnarketa bat egin beharko luketela. Ze atzokoa izan zitekeen kriston urratsa euskararen alde, euskadiren alde, eta Alderdi Popularrak izan duen jarrera Europako presidentei deitzen esateko euskararen kontra egiteko, niri iruditzen zait onartezina eta baimentzen badiazu nazkagarria iruditzen zait. Bestalde, etxebizitza arloan, azken soziometroak islatu zuen, etxebizitzarako sarbidea dela Euskal Autonomia Erkidegoko biztanleen bigarren ardura. Zein ildoren inguruan egin beharko genuke lan, behintzat egoera bideratzen hasteko badin bada ere? Nik uste dut etxebizitzaren inguruan eztabaida sakona izan behar dugula, eta lasaia izan behar dugula, eta lehen esaten nizun bezala populismotik urrun dagoen eztabaida bat izan behar dugula. Ze batzuetan oso ideia sinpleak ematen ditugu eta ez dugu asmatzen. Nik uste dut herri bezala behar duguna dela etxebizitza gehiago egotea merkatuan. Batzuetan pentsatzen dugu etxebizitzaren inguruan hitz egiten dugunean, helburu nagusia izan behar dela etxebizitzaren presioa jaistea. Etxebizitzaren presioa jaistea izan daiteke urrats bat, izan daiteke elementu bat, baina ezin da bakarrik helburua hori izan. Helburua izan behar du, gehien behar dutenei eta klase ertainei ahalbidetzea eta erraztea etxebizitza bat lortzea. Eta horretan faktore asko jokatzen dute. Eta faktore garrantzitsu bat izango da, nola ez, etxebizitza gehiago egotea merkatuan. Eta etxebizitza gehiago egon daiteke merkatuan, hainbat neurri hartzen. Alde batetik, erraztasunak ematen, zoru politika edo zoru erregulazioari dagokionez, etxebizitza gehiago eraikitzeko. Etxebizitza gehiago eraiki behar dira. Beste alde batetik, erraztasunak ematen etxebizitzen jabeei, etxebizitza horiek merkatura ateratzeko. Momentu honetan, badaude etxe asko gutxik daudenak, eta merkatura ez direnak ateratzen, jabeek ez dituelako segurtasunik sentitzen. Jabeei segurtasuna eman behar diegu, etxebizitza horiek merkatura ateratzeko, bai alokairuan, eta zentzu horretan, nik uste dut hortik jarraitu behar dugula. Eta gero, etxebizitza publiko gehiago izaten. Uste dut, 3 elementu horiekin, etxebizitza pribatu gehiago eraiki behar da, jabeei segurtasuna eman behar diegu etxebizitzak merkatura ateralizateko, eta beste alde batetik etxebizitza publiko gehiago sortu behar dugu. Eta zentu horretan lanean ari gara, diskrezio handiarekin, gutxienez gure partetik diskrezio handiarekin, eta behar bada hurrengo asteotan berriren bat izango da zentu horretan. Jabeek segurtasun falta dutela uste duzu kalera, merkatura ateratzeko etxebizitzak zergatik? Gaur egun berriak ikusten ditugu, okupazioak, ni Gasteizen nator momentu honetan, eta okupazioaren eztabaida momentu honetan kalean dagoen eztabaida bat da, azken aldian egunkarietan ikusten ditugulako berri asko. Eta bai, uste dut batzuetan arrazoi gehiagorekin eta beste batzuetan arrazoi gutxiagoarekin, baina nik uste dut jabeek segurtasun falta somatzen dutela. Begira, pertsona edo familia zaurgarrien egoerari dagokionez. Nik uste dut egoera zaurgarrian dauden pertsonei babesa eman behar diegula. Baina babes hori eman behar diegu administrazioek, erakundeek. Babes hori ezin dugu jarri jabeen, etxebizitzen jabeen sorbaldan. Zer nahi dut, zuk baldin baukazu piso bat alokairuan eta piso bat alokairuan daukatenak eta behar bada momentu honetan asko egongo dira gu entzuten, ez dira aberatsak, ez dira multimilionarioak, dira familia langileak, ertainak, etxebizitza zahar bat daukatenak eta alokairuan jartzen dutenak. Eta zuri zaurgarritasun egoeran dagoen familia batek ordaintzen usten baldin badizu, zuk ezin dituzu kaleratu. Eta nik konpartitzen dut,
egoera zaurgarrian dauden familia horiei babesa eman behar diegula eta alternatiba bat jarri behar diegula mahai gainean. Baina jarri behar diegu guk, administrazioek, erakundeek, udalek, aldundiek, gobernuak, baina ez etxe bizitzaren jabeak. Etxe bizitzaren jabeak izan behar du segurtasuna. Azkenean horrelako neurriek lortzen dutena da jabeek alokatu beharrean utxik izatea etxe bizitza hori. Eta hori txarra da, alokatu behar dituzten pertsonentzako, eta berez, zaurgarritasun egoeran dauden familia horientzako. Gaur egun, daukagun legediarekin, estatuko legeria dena, jabe askok ez diete alokatzen pisuak seme-alaba gazteak dituztenei, edo egoera zaurgarrian egon daitezken pertsona edo familiei, emakume alargunei, edo hori oso tristea da, eta batzuetan, eta nik uste dut hau dela ere sakoneko eztabaida bat, batzuetan onartzen ditugu neurri asko, oso asmo onarekin eta oso ideia onarekin, baina azkenean kontrako emaitzak ematen dizkigutenak. Eta nik uste dut kasu honetan bereziki hori gertatu izan zaigula. Eta bai, zintzoki uste dut, etxe bizitzen jabeei segurtasun eman behar diegula etxeak merkatura atera izateko. Beraz, helburuak berez ez du izan behar presioa jaistea. Presioa jaitsi behar dugu, etxe merkagoetan edo dena delakoetan, baina helburuak ez du izan behar presioa jaistea. Baizik eta gehien behar dutenei etxe bizitza lortzeko erraztasun gehiago ematea. Egungo ziklo politikoari buruz hizketan amaitu nahi nuke elkarrizketa. 2023ko hauteskundek iraki zuten ziklo politiko berria, erdia igaro daia da. Zeintzuk dira bigarren etapa honetan aurre ikusten dituzun erronkak? Beno, ziklo politiko berri honetan argi dagoena da gehiengo abertzale bat daukagula herri honetan, eta abertzalen artean ere adostasunak lantzen hasi beharko dugula. Gehiengo abertzale horrek ere akusten digu ere herri hau oso anitza dela, eta herri honek badiduela aniztasun handia eta aniztasun horri begirunea eta errespetua ere kotxi behar diogula. Eta orain ikusi behar dugu nola gauden. Zikloaren inguruan galdetzen diazunen, ulertzen du galdetzen diazula baita ere ziklo elektoralaren inguruan, eta nola aurre egiten diogun egoera honi, ez? Beno, mendik 2 urtera izango ditugu udal eta foru hauteskundeak, herri honetan oso garrantzitsuak diren hauteskundeak, ez dakigu aurretik edo geroago izango ditugun Espainiako hauteskundeak. Baina nik uste dut Euskal Alderdi Jeltzalea momentu honetan indartsu dagoela. Eta indartsu gaude, 3 aldundietan agintean gaude, gobernuan agintzen ari gara, lehendakari berria daukagu, eta zentzu horretan nik uste dut ondo gaudela. Egon gaitezkela hobeto bai, eta horretarako ari gara lanean. Eta horretarako guk daukagun erantzukizuna edo ardura berezia da, proiektu sendo bat eskaini behar diogula Euskal Gizarteari. Eta proiektu sendo bat inguruan hitz egiten dudanean, uste dut oso ondo ezagutu daitekeen proiektu bat eskaini behar diogula. Izan behar dugu argiak, hitz egin behar dugu argi. Eman behar ditugu, azaldu behar ditugu ondo, zentu diren gure mahai gainean jartzen ditugun neurriak, eta batez ere zertan ezberdintzen garen beste alderdiekiko. Eta guk itxaropenez egiten diogu aurretik daukagun ziklo elektoral honi, uste dugulako momentu honetan Euskal Gizarteak behar bizi dituen erronkei aurre egiteko proiekturik onena guk mahai gainean jartzen duguna dela. Eta zentzu horretan saiatuko gara hurrengo hilabeteetan ondo azaltzen eta jendeari hau ondo azaltzen. Gaurkoan hemen utziko dugu elkarrizketa, Joseba Zantxuster, mila esker hamaikara etortzeagatik. Eskerrik asko zuei. Gaurko albistei dagokionez gure eskuko kideek joan den larunbateko mobilizazioaren balorazio egin dute gaur. Gure eskuko kideek joan den larunbateko mobilizazioaren balorazioa egin dute. Pozik eta eskertuta daudela jakinarazi dute. Josu Etxaburuk, gure eskuko bozeramaileak, adierazi du Euskal Jendarteak mobilizazioan borondate argi bat erakutsi zuela. Urratsak egin nahi dituztela Euskal Herriaren burujabetza osoaren bidean, erabakitze aplikazioaren bitartez. Mobilizazioaz 3 alderdi nabarmendu nahi ditugu. Jendetza batetik, aniztasuna bestetik, Euskal Herriaren gehiengo politiko eta sozialaren ordezkariek parte hartu zutelako bertan, eta baita jende gaztearen parte hartzea. Adin guztietako jendea izan zan larun batean Bilbon, baina batez ere nabarmentzekoa da gazteen presentzia.
Burujabetza beharraren zenbait adibide eman dituzte, esaterako herritarren bizi baldintzak hobetzeko beharrezkoa dela. Euskal Herriak etorkizuneko erronka handiak dituela azaldu dute, eta hoien artean klima larrialdia, adimen artifiziala eta migrazioak azpimarratu dituzte. Euskara eta euskal kultura sustatu eta bizi berritzeko ere burujabetza behar dela aditzera eman dute. Gainera jakinarazi dute Euskal Herriko 3 esparru administratiboetan martxan direla jada autogobernua hobetzea helburu duten dinamikak, eta denak helburu bera dutela, estatus juridiko politikoa eguneratzea. Amaitzeko indar politiko eta gainerako eragilei herri ikuspegiz eta ambizioz jokatzeko eskatu diete, eta erabakitze eskubidea gauzatzen hasteko garaia dela argi utzi dute. Euskarari loturiko albistei begira, Eusko Jaurlaritzak euskararen erabilera bizi berritzeko biltzarra antolatuko du 2027-rako. Eusko Jaurlaritzako lehendakari Imanol Pradalesek astelehen honetan iragarri du Eusko Jaurlaritzak euskararen erabilera bizi berritzeko biltzarra antolatuko duela 2027an, datozen hamarkadetan euskararen oinarrizko printzipio eta ardatzei buruzko adostasun zabala lortzeko. Hainbat arlotako 270 lagun bildu dira Askuna zentroan egin den ekitaldian, eta lehendakariak gonbidapena egin die dinamikaren parte izan daitezen. 2027ko biltzarra baina bide berri baten amaiera izango da. Izan ere, ekitaldi hori lantzeko dinamika aurtengo irailean abiatuko dute Jauzia gara lelopean. Euskal gizartearen inplikazioa lortu eta bermatu nahi ditugu. Horregatik iragartzen dut, Euskara bizi berritzeko biltzarra egingo dugula 2027an eta berau lantzeko dinamika abiatuko dugula irailetik aurrera. Jauzia gara lelopean bide berri bat zabaldu nahi dugu. Datozen hamarkadetan Euskara bizi berritzeko oinarrizko printzipio eta ardatzen inguruan adostasun zabala lortzeko. Hainbat dinamika, prozesu, ekimen, ikerketa eta eztabaidaren bitartez, euskararen geroa irudikatzea izango dute helburu. Pradalesek azaldu du begirada soziolinguistikotik helduko zaiola bideari, euskararen erronka nagusiek lotura estua dutelako erabilerarekin eta gizartean gertatzen ari diren aldaketekin. Horrez gain, ezinbestekotzat jo du euskalgintzarekin eta euskararen egitura klasikoekin loturarik ez duten sektore, eragile eta pertsonak erakartzea. Atxikimendu emozionala eta konplizitate eta aliantza berriak eraiki behar direla gaineratu du, euskara dutenen eta ez dutenen artean. Herri bezala jauzi kualitatibo hori emoteko, erakundeak, euskalgintzak, indar politikoek, sindikatuek, gizarte zibilak, gizarte eragileek, enpresek, familiek, komunitateak eta euskal gizarteak oro har, norantza eta bide berean bultza egin behar dugu. Guztion atxikimendu eta inplikazioa behar dugu, konsensua behar dugu. Lehendakariak adierazi du gobernuak bere esku dagoena egingo duela jauzia egiteko, hizkuntza politikak indartuz eta jauzirako gizarte baldintzak sortuz. Ekitaldiak ideia nagusi bat izan du. Hitz bat nahikoa dela euskara barruan eramateko eta hitz hori hastea dela erronka. Kulturgintza alorrean erresistentzia eta estimu sareak izango ditu aldarri 22. zinegoa jaialdiak gaur aurkeztu dute egitaraua. Aldarrikapen, aniztasun, kultura eta zinemaz beteko da beste behin ere 10 egunez Bilbo, zinegoak LGTBIQ+, zinema eta arte eszenikoen jaialdiaren bitartez. 22. edizioa da aurtengoa eta kulturarekin eta sexu aniztasunarekin lotutako 50 jarduera baino gehiago antolatu dituzte. Astearte honetan ekainak 10 aurkeztu dute programa Bilboko Azkuna zentroan. Zinegoakeko zuzendari Alaitzaren Zanak eman ditu 22. edizioaren berrikuntza nagusien berri. Edizio berri honetan garrantzia berezia eskaini diegu disidentzietatik sortutako erresistentzia eta estimu sareei. Horretarako proiekzioak, solasaldiak, arte eszeniko ikuskizunak, industria, masterclassak eta jaiak izango ditugu. Festa giroan, baina batez ere aldarrikapenez beteta. Sail ofizialeko 3 kategorietan, hau da FIK, DOK eta KRAK kategorietan 15 film luzek hartuko dute parte. Berrikuntza bezala begiradak film laburren sailak 3 ziklo berri izango ditu. Maitasun sareak, erresistentzia eremuak eta geroa oroimenetik.
Jaialdiaren hasiera ekitaldia ekainaren 23an izango da Arriagantzokian. Esan ezin taldearen emanaldia izango da eta Zero Show zinemagile eta iguandarrak orezko saria jasoko du. Itxiera ekainaren 30an izango da Bilborroken. Hainbat euskal ekoizpen izango ditu 22. edizioak. Denak egongo dira sail ofizialean, inaugurazio ekitaldia ere jone batzuetan pelikulagaz estreinatuko dugu. Justo hemen Bilbon aste nagusian grabatutakoa, Malagako festivalean ere oso harrera ona izan duena, eta gero 6 film labur izango dugu. Orduan hori guretzat postekoa da, ikusten dugu Euskal Herrian harrobia badagoela, gainera askok LGTBIQ+ gaiak lantzen dutenak, eta orduan guretzat oparia da, ez? Era berean, sail ofizialean antolatutako proiekzioez gain, proiekzio bereziak, zinegoak pro jardunaldi profesionalak, arte eszenikoak, jaiak eta abar antolatu dituzte. Zinegoak jaialdiaren programazio osoa zinegoak.com atari digitalean dago ikusgai. Lan munduan nobedadeak ditugu Nafarroako Eskirozko lantegiko gatazkan, BSH-ek Eskirozko lantegia itxiko du eta langileek protestan erantzun dute. Gainera, langileak Bruselan izan dira gaur, denbora gehiago eskatu dute lantegia salbatzeko. BSH enpresak jakinarazi du Eskirozko lantegia ekainaren 17an itziko duela behin betiko ekoizpen arrazoiengatik. Erabakiaren aurrean 200 langile inguruk protesta egin dute astearte honetan goizetik, lantegiaren ataria blokeatuz eta enpresako zuzendariari sarrera galaraziz. Langileen grebak ekainaren 20 arte jarraituko du. Beharginen asmoa batetik enpresa existea da eta bestetik euren kaleratzak elkarrekin negoziatzea. BSH-eko zuzendariak astelehenean jakinarazi die langilei ez duela kaleratze kolektiborako epea luzatuko, langileen eta Nafarroako gobernuaren eskaerari entzungor eginez. Lantegia ixteak 675 langileri eragingo die. BSH-ek eskirotzen duen lantegiko beharginek 2 urte baino gehiago zeramatzaten aldi baterako enplegu erregulazioan. Aurretik, Alemaniako enpresak Etzarri Aranatzen eta Lizarran zituen lantegiak itxi zituen. Langileen ordezkaritza bat Bruselan dago aste honetan, industria eta enplegu komisarioekin biltzeko eta enpresaren etorkizuna hitz egiteko. Langile batzordeak adierazi du alternatiba bideragarrien alde lanean jarraituko dutela. Nafarroako gobernua ere erabakiaren aurka agertu da. Nafarroako gobernuko presidente Maria Txibitek erabateko akats gisa definitu du itxiera, eta Mikel Irujo industriako sailburuak enpresaren gizatasun falta salatu du. Gobernuak interesaturiko inbertitzaileekin kontaktuan jarraituko duela adierazi du jarduerari eusteko alternatiba bat bilatzeko. Amaierara iritsi gara, Borlearen egunen batean kantarekin agurtuko gara gaurkoan. Ongi izan eta bihar arte.